25 minutu goizeko 9:00 eta gaur faktorian gonbidatu dugu Maialen Iriarte, EH Bilduren bozeramalea Gipuzkoako batzar nagusietan. Iriarte andrea, egunon, ongi etorri. Egunon, eskerrik asko, eta beti bezala, plazerra, eh? Politika orokorreko eztabaida amaitu berri, ikusgarritasun berezia lortu duen eztabaida izan da. Gustora emaitzarekin, eztabaidaren mailarekin? Bueno, eztabaidaren maila beti hobetu liteke, ez da? Eta batez ere, hobetu liteke esaten dudanean da, beti jarri daitezke oinarri gehiago, kasu honetan, Gipuzkoarren bizitza eta Gipuzkoak dituen erronkei hobeto erantzuteko. Eta nik uste dut, gobernuak, irudi oso edar bat jarri zuela mai gainean bere gestioaz, baina badaudela ahuldade batzuk Gipuzkoan, arreta merezi dutenak, eta arreta merezi duten ahuldade hoiei gure begia jarri behar diogula, ezta? Adibidez, nik jarri nuen adibidetako bat izan zen pobrezia eta gizarte bazterketaren inguruan FOESak emandako adierazgarria, ezta? Gipuzkoan euneko 60 herritarren euneko 60 erabateko integrazioan bizi da, baina 24,9 egoera eskasean eta 6,4 bazterkeria egoera batean eta 9,7 egoera larrian. Horrek esan nahi du Gipuzkoan herritarren euneko 40 zaurgarritasun egoera batean edo bestean bizi dela, eta Gipuzkoa den lurraldea beratz eta intzindari honek ez detuzte onartu dezakeenik bere biztanleriaren 40% egoera horretan egon dadin eta pobrezia kronifikatzen aritzea. Orduan uste dut politika publikoetatik sekulako alegina egin behar dugula egoera horiek aldatu alizateko. Jendeari eman behar diogula segurtasuna, ez? Eta guztia kokatuko nuke gainera, Europa mailan eta mundu mailan gertatzen ari den ultraeskuinaren eta era honetako mezuek zer nolako erakargarritasuna lortzen duten batzuetan, ez da, ikusten ari gara Europako potentzia hondietarako gobernuetara iristen ari dela ultraeskuina, ez da, eta ikusten dut horren errezeta dela politika publikoetatik jendeari segurtasuna eta jendeari bermeak ematea, bere bizitza proiektuak egin izango dituela garantizatzeko. Politika orokorreko eztabaida horretatik, zer esan handi emandu erabakitzeko eskubidearen inguruan EAJ-arekin adostu dituzuen bi mozioek, horretan sartu aurretik, galdetu nahi nizuke foru gobernuarekin konfiantza klima ze puntutarainokoa den. Zenbaketa gaizki egin ezpadugu ikusi dugulako 27 moziotan jarri zaretela ados, EAJ-arekin eta PSE-arekin biekin gehienetan, kasu honetan erabakitzeko eskubideari dagokiona EAJ-arekin, konfiantza, elkar ulertze giroa eta adostasunetara iristeko behar den konfiantza zenbaterainokoa da? Begira, Euskal Herria Bilduren eskua, esan dut orain eta esan dut hitz egin dudan aldiro, luzatuta dago. Baina gobernu honek ezin duena egin da bere egoeran eta bere gutxiengoan gotortu eta pentsatu gauzak aldatu ez direnik. Eta pentsatu orain artekoa eginez gauzak aldatuko direnik. Gertatzen da Gipuzkoan, gertatu den bezala Eusko Legebiltzarrean. Momentu honetan ikusten ari gara gobernua bera aurreko gobernuari enmendakin bat egiten ari zaiola hainbat gaietan. Orduan gauzak aldatzen ez baldin baditugu, ez dugu izango aukerarik aurrera egiteko, inertziak jango gaitu. Eta badago beste kontu bat azpimarratu nahi nukena. Ikusten dut bai kasu batean eta bai bestetan, batzutan gobernu bakarra beharrean bi gobernu baleude bezala funtzionatzen dutela. Eta bi gobernu bezala funtzionatzen duten honetan batak bestean neutralizatzen duela. Eta orduan puntu hil batean, puntu muerto batean geratzen garela. Eta herritarrek behar dituzte erantzunak. Eta ez beti puntu baten bueltaka aritzea. Eta konfiantzak eraiki egiten dira. Eta konfiantzak eraikitzen dira ulertuz zu nun zauden eta besteak zer eskatuko dizun. Euskal Herria Bilduk Gipuzkoako gobernuari eskatuko diona izango da, Euskal Herria Bilduk bere herritarrei eman zien hitza betetzeko bidea egitea. Guk badakigu nun gauden, eta orduan badakigu guk gure herritarrei edo guri bozka eman ziguten herritarrei, eta gure ustez Gipuzkoar guztientzat ona den hori gauzatzeko bide guzia ezingo dugula egin gauden tokitik. Baina bai eman nahiko ditugu urratsak bide horiek urratzen hasteko eta aldaketa estrukturalak egiten hasteko. Hori badaki gobernuak. Gobernuak badaki aurrera egiteko zer dan Euskal Herria Bilduk esku artean jartzen diona eta nola luzatzen dion eskua. Eta horren arabera eraiki beharko ditugu konfiantzak. Eta Euskal Herria Bildu prest dago horretarako.
diozu bi gobernu daudela eta gobernu batek bestea neutralizatzen duela. Alderdi sozialistak neutralizatzen du Eusko Alderdi Jeltzalea, hala uste duzu? Gauza batutan bai, eta balderantziz ere bai, begira etxebizitza legeari begiratzen balin badiozu eta pentsa etxebizitza zer nolako arazoa den herri honetan. Ikuspuntu guztietatik, bai lehen aipatu dizudan pobrezia eta bazterketari dagokionez, bai gazteen emanzipazierako, bai edozein pertsonak etxebizitza bat alokatu alizateko edo erosi alizateko, noiztik dago indarrean etxebizitza legea Euskal Autonomia Erkidegoan pentsa, eta ikusi dugu, eta geroztik eman diren urratxetan ere, ikusi dugu Eusko Alderdi Jeltzaleak, ez duela lege horri nahikoa bultzada emateko nahirik izan, onartu ere zuelako onartu, ezta, eta Alderdi Sozialistak beste gauza batzuk esan narren Madrilen edo beste loko batzutan, ez diola nahikoa indarrekin, orduan horretan neutralizatu egin dira, eta ez dugu urratxik eman. Eta gero hitz egingo dugu estatusaz, baina gauza bera, horrero horraz batzuk ematen dira, paperetan gauza batzuk jartzen dira, baino gero neutralizatu egiten da. Tarri honek behar du aurrera egin. Eta gai horretan, estatusaren ingurukoan, estatuarekiko harremanaren inguruan, bi mozi horietan biltzen duzue, Euskal Herriaren eta estatuaren arteko harremanek aldebikoak izan behar dutela, egungo estatutua osorri bete behar dela, murriztutako autogobernua berreskuratu, eta eskumenen katalogoa handitu behar dela, adostasun horretara iristea EAJ-arekin zaila izan da? Ez, erreza izan da. Hain zuzen ere, 2018an Eusko Legebiltzarrean oinarri eta printzipioak adostu genituenean jasotako ildo nagusiak jasotzen direlako. Orain gertatzen dena da Eusko Alderdi Jeltzaleak paperean jasotako hori egikaritzeko prest egon behar duela. Euskal Herria Bilduk prest dago. Gogoratzen balin baduzu, Eusko Legebiltzarrean hau onartu zenean, bageneukan parlamentuaren agindu bat, errepikatu egingo dut, oinarri eta printzipio horiek testu artikulatu da, era fidelean eramateko. Eta nik desagertu egin ziren bai nazioa aitortza, bai erabakitzeko eskubidea eta bai abar. Iruditzen zait, akordio hau garrantzitsua dela, besteak beste Gernikako estatutuaren betetzea eskatzeak, hau da 1979an ondatzen lege organiko baten betetzeak erakusten duelako eta jarraian izan diren urradura guztiek erakusten dutelako hain zuzen ere estatus berri bat behar dugula. Estatus berri bat bestela etengabe gertatuko zaigulako orain arte gertatu den gauza bera. Orduan behar dugu aldebikotasunez eta errespetu instituzionalean oinarrituta berme sistema bat Espainiako Auzitegi Konstituzionala izango ez dana, hemen hartzen diren erabakiak benetan bete daitezen. Importantea da Gernikako estatutua betetzea, hain zuzen ere botere funtsak nundik abiatu behar duen jakiteko zer eskumen badauzkagun eta zeintzuk gehiago beharko ditugun. Baina lan hori ere oso aurreratuta dago. Eta behar dugu nazioa aitortza eta herri bezala aurrera egiteko eta ez desagertzeko. Eta behar dugu erabakitzeko eskubidea herri honek etorkizunean dituen erronkei erantzun alizateko. Eta hori paperean bilduta dago orain eta bildu genuen 2018an. Eta horretarako gehiengoak daude herri honetan batzar nagusi guztietan, Eusko Legebiltzarrean, udal guztietan, esango nuke, eragile sindikal, kultural gehienak bat datoz. Beraz, badago modua horretan aurrera egiteko. Eta orain tokatzen da aurrera egitea. Herritarrei esan genien bezala, herritarrei esaten zaizkien gauzak, behin baina gehiagotan esan dizut, niretzako kontratu bat direlako. Dena den, errealista da pentsatzea, PSEek ontzat ematen ez duen autogobernu eguneratzeko testu bat, gero Espainiako gorteek ontzat emango luketela, alegia, oraingo aurrera pausoak ez litezke izan agian etorkizunean hildako bide batera iristeko arriskua daukatenak. Begira, horrela izan da beste kasu batutan ere, eta ikusi genuen Ibarretxe lehendakarian nola atera zen Espainiako gorteetatik, baina orduan zer da herri honen etorkizuna nola egingo dugu. Guk oso argi daukaguna da, modu elkarrizketatuan, modu itaunduan, aldebikotasun horretan oinarrituta egin behar dugula, aurrera, aurrekoan ere esan genuen, hau da, legeak eskaintzen zituen bideetatik egin genuen bide hau guztia, eta iritsi beharko dugu negoziaketa batera estatuarekin inoiz baino plurinazionalagoa omen den, eta behin eta berriro horrela dioen gobernu bat aurrez aurre eukita, uste dugu hau dela momentua, esateko begira, hau da daukaguna, eta hau da herri honek izan duen gatazka, hau da Kataluniak duena, hau da Galiziak eduki dezakena, jarri ditzagun hau konponbidean. Jarri ditzagun botokutxak jendeak erabaki dezan, printzipio demokratiko bati erantzuni ez aiozue. Demokrazia ahotan
hainbeste erabiltzen dugun honetan printzipio demokratiko bati erantzun. Jendeari galdetu, jendeak erantzun dezala. Eta nik uste dut hori dala hain zuzen ere urte luzez izan dugun gatazka bati bidea emateko modua. Eta bidea egin behar da edozein kasutan. Aurrean pareta aurkituko badugu ere. Beti pentsatu izan dut aurrera ematen diren urratsek beti aurrerago jartzen gaituztela. Gipuzkoako adostasun hau errepikaliteke Gasteizko legebiltzarrean. Galdetzen dizut hau, esate baterako Bizkaiko batzar nagusietan aste honetan bertan politika orokorreko eztabaidan gaia atera delako, eta atzo Elisabet Etxanobek mikrofono hauetan esan zigun, berea jarrera personala erabakitzeko eskubidearen aldekoa izan da ere, bera bi alderdik osatutako gobernu baten izenean ari zela. Eta gainera batzar nagusiak ez direla berez gai honenan honen inguruan hitz egiteko foroa. Zagita horrek esan nahi duen legebiltzarrean Gipuzkoan eman den gehiengo hori ematea berriz ere zailagoa izan ote daiteken. Bueno, Elisabet Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusia da eta berak horrela kokatu du bere burua, baina argi dagoena da Bizkaiko batzar nagusietan, Gipuzkoako batzar nagusietan bezala Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk gehiengo handi bat dutela, eta hau hemen posible izan balin bada esplikatuko diazu, ea beste alderdi batzuk diran, edo zagertatzen Euskal Herria Bilduk jarrera berbera edukiko du Bizkaiko batzar nagusietan eta Arabakoetan ere, eta iruditzen zait legebiltzarrean ere beste horren beste gertatu litekeela. Beste da, lehen esan dizudana, erabakitzen balin bada, neutralizatu egingo direla eta egindako akordio baten arabera, gobernu akordio baten arabera, horrela utziko duten pasatzen. Bueno, herri honi eta generazio honi ez da bai da hau eskutatik entzea edo lapurtzea edo ez bide ematea iruditzen zait oso grabea izango litzatekela, eta gainera inork ezingo luke ulertu, gero esaten dugu desafekzioa sortzen dela. Nola ulertu liteke Gipuzkoan bi alderdik, Bizkaian dauden bi hoiek berak edo legebiltzarrean daudenek gauza bat erabakitzea eta ez posible izatea beste lekutan. Zer da jokoan dagoena, eserleku batzuk bakarrik, ba eserleku batzuk bakarrik balima daude jokoan, herri honek ez du aurrera egingo, eta herri honek aurrera egin behar du dituen gehiengoen arabera, ez EH Bilduk edo PNVek edo ezakizeinek esaten duelako, herritarrak daudelako geure atzean. Udazkenak berekin ekarriko duen beste eztabaidagai nagusietako bat izango da zerga sistemaren erreforma. Zuen oniritziarekin irten zen batzar nagusietako lantaldearen ondorio txostena, orain aldundiari dagokio arau proposamena idaztea, zer dakizu prozesu horri buruz? Ba, prozesu horri buruz dakidana da, akordio garrantzitsu bat egin dugula, Euskal Herria Bilduk gainera aparteko lana egin zuela ikusiz zeintzuk ziren adostasun guneak eta gauza batzuk bazter utzita ere adostasuna zerga sistema justu eta progresibo baterantzko bidean oso interesgarria izan zitekeelakoan akordiorako gure esku zegoen guztia egin dugula eta akordio bat egin dugula Euskal Herria Bilduk, Euskal Herria Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak. Hor jasotzen dira, bueno, ba 10 puntuko dekalogo bat dauka bukaeran, baina badira gauza batzuk niri benetan interesgarriak iruditzen zaizkio danak, ez da, adibidez, genero arrakala gainditzeko eta genero ikuspegia zerga sistema osoan barreiatzeko neurriak daude, fiskalidadea ez delako neutroa eta askoz ere gehiago eragiten digulako emakumeoi, etxe bizitzaren eskuragarritasuna errazteko neurriak hartu dira, erronka ekosozialari aurre egiteko fiskalidade berdean mandira urratsak, zaintza sistema eta konziliazioan eman dira urratsak, eta uste dut batez ere Gipuzkoak eta herri honek edo herri honen zati honek aurrez aurre dituen erronkei erantzuteko urratsak eman direla. Akordio hori badaukagu Gipuzkoan, hiru alderdi onartekoa da, orain tokatzen dena foru araua egitea, gobernua berandu dabil 2025. Urtean martxan jarriko gendula hitzartu genuelako, badakit prozesu konplexu bat dela, baina gutxienez 2025. Urtetik hau da, atzerakotasun efektuarekin indarrean egon behar duen akordio bada. Eta hemen akordio hori hiru alderdion artean posible izan balin bada, zaila da ulertzea hiru alderdi horiek zergatik ez garen ados jarriko Bizkaian
eta Araban. Lantaldearen ondorio txostena adostu izanak beraz, zure ustez, errazten du, edo ekarri behar luke, zerga erreformaren testuaren inguruko adostasuna baita ere. Nik uste dut, ala ekarri behar lukela. Besteak beste gainera, akordio politiko horrek eskatzen duelako, datorren foru araua, fidela eta koherente izatea akordio politiko horrekin. Nik uste dut gainera prozesua oso interesgarria izan dela, hain zuzen ere ponentzia horretan, entzun ditugulako hainbat aditu, hainbat eragile, hainbat aritu, eta guztiok, alderdi politiko guztiok oso baikortzat eman dugu, eta oso interesgarritzat eman dugu bertan egin den lana, ezta? Eta horren ostean akordio bat egin dugu. Orduan, akordioak zertarako egiten dira ba, gero ezpadira jasoko ondorioz akordioiek indarrean jarriko dituzten kasu honetan foru arau batean. Ez ditugu alperrikako lanak egingo, ezta? Egin dugu lan bat, eta lan hori orain, era fidelean, testu batera ematea tokatzen da, eta gainera, premiaz egin beharreko lana da. Aipatu duzu, txosten horretan dekalogo badagoela, lehentasun batzu finkatzen dituena, etxe bizitza eskubidea errestuko duena reforma, desberdintasun soziala desagarraraziko dituena, talentua erakarri, erronkari askori erantzuteko izango da. Zuk elgarrizketa hontan bertan aipatu duzun bezala, etxe bizitza da jende askoren kezka iturri. Etxe bizitzaren alorrean, zerga zehatzetara joan da, ze aldaketa behar da? Alokairuari dagokionez, erosketari dagokionez? Baina ikustu batez ere, behar dela nolabait orain arteko mentalidadea aldatuko duen zerga sistema bat ezarri. Ez da oso erosleak izan gara, eta nik uste dut, bueno, ba, alokairua sustatu eta alokairua nolabait saritzen balin bada eta erreztasunak ematen balin badira, beste kultura, etxe bizitzaren inguruko kultura bat ere sortuko dela, ez da? Eta, bueno, egon dira erosleek izan dituzten abantaila batzuk, eta hoiek ere aztertu egin beharko dira, ikusi zetorkizunean hoiek ere mantenduko diren, edo hemen dagoen eszepzio hori gaindituko dugun eta ba, bueno, beste bide batzuk jarriko ditugun hain zuzen ere kultura hori guztia aldatu alizateko eta etxe bizitza jende guztiaren eskura egon dadin. Erosketagatik dagoen kenkari hori zure ustez birplanteatu beharrekoa da, kendu beharrekoa da? Berraztertu egin behar dugun zerbait dela, ez da, berraztertu egin behar dugu eta kenkari hori, bueno, tramo guztietan eta errenta maila guztietan justua da, edo justua da errenta maila batetik behera daudenentzat edo ez daudenentzat. Nik uste dut politika publiko guztiak bere momentuan sortzen direnak eta egoera bati erantzuteko sortu daitezkenak ados egon edo ez egon, beti permanenteki ebaluatu egin behar direla eta ikusi egin behar dela sortu zirenean zuten helburu horri erantzuten dioten edo ez, eta ez badiote erantzuten aldatu egin behar direla, gaitasuna izan behar dugula horretarako, eta eskenatoki berriei erantzuna emateko, esnatoki berria erantzuna emateko, aztertu egin behar dugula, zeintzuk diren erronkak eta nondik eta nola egingo dugun gure fiskalidade hori justuagoa izateko. Baina etxe bizitzaren alor horretan garrantzitsua iruditzen zaidana da, bueno, besteak beste legebiltzarretik egin daitekeen lana ere, ez da, atzo bertan zona tentsionatuen inguruko gaia aztertu zen, eta zona tentsionatuen inguruan, bueno, badira jaurlaritzak ere martxan jarri behar dituen etxeko lan batzuk indizeak zehazteatakoan eta abar, bueno, ba, horrek aurrera egin dezan. Usteet dagoeneko hau ere premiazko ipat dela egunero herritarrei entzuten balin badiegu behintzat, herri honetako gaztei entzuten balin badiegu behintzat, zegero emanzipazioarekin eta emanzipazioatasekin oso arduratuta egoten gara. Batzuk hori jaiotze tasarekin eta ere lotzen dute, ez dut uste era guztietara ikuspegi era bat natalista izan behar dugunik, baina edozein kasutan gazte batek bere bizitza proiektua egiteko gaitasunik ez palin badauka, emantzipatzeko gaita, ahalmenik ez palin badauka, zailki egingo ditu beste gauza batzuk. Zukaldarrikatu duzu herri ikuspegitik egin behar dela zerga erreforma hau. Kontua da Gipuzkoan eta Araban gobernu taldean dauden EAJ-ak eta PSek behar dutela beste indarren baten babesa, eta Bizkaian ez. Denetan gauza bera lortzea izango da helburu, bestela esan da. Bizkaian akordio hori lortzen espaldin bada, beste alderdi batekin, EH Bildurekin, EAJ eta PSE nahikoa direlako, horrek zapuzt dezake Araba eta Gipuzkoan akordioa?
Bueno, nik uste dut zerga berrikuntza hau errikuspegitik eta erasakonean egin behar dela, lehen esan dizudanagatik ez iruditzen zaidalako dauzkagula erronka batzuk, orain dela urte batzuk ez geneuzkanak eta nahitan nahi ez aurrera atera berrekoa direla. Bestalde batetik, azkena egin zen zerga erreforma Partido Popularrarekin egin zen 2019an eta uste dut atzera urratsa izan zela guztiok sistema justu eta progresiboago bat nahi dugula esaten dugun honetan. Beharrak eta ez beharrak. Beharrak ditu herri honek eta beharrak dituzte herritarrek eta nik uste dut politikagintzan hori izan behar dela etengabe buruan eta hori espalin badaukagu etengabe buruan ba jai dugula eta batez ere desafekzio hori eta herritarrei eman behar diogun segurtasun hori, ba bueno, ahultzen joango dela, ezta? Edozein kasutan zerga sistemak harmonizatuta ere egon behar du, oso garrantzitsua da hiru lurraldeen arteko harmonizazioa eta harmonizazio horri begira argi dagoena da Gipuzkoan hartu dugun erabakia oinarria dela beste lurraldeetarako eta nik behin Neider Mendozari esan niona, izan zaitea intzindari izan zaitea intzindari badaukazu akordio politiko bat hiru alderdi nagusiek erdietsi duguna eta lortu duguna eta orain izan zaite aintzindari baldin eta zerga sistema justu eta progresibo bat izango badugu herri honetan herri honen eta lurralde honen, baina herri honen erronkei erantzungo diena urruti gaude Europako presio fiskaletik, badaude urratsak aurrera emateko, badaude urratsak askoz ere zerga sistema justuagoa izateko, badaude urratsak lehen aipatu dizudena ez, momentu honetan zaurgarritasun egoeran batean edo bestean, maila batean edo bestean, Gipuzkoaren 140 balin badago, eta zerga sistema honek eta txikienak dituzten persona horiekiko azterketa bat egiten balin badu, eta zerga sistemaren bidez jasotzen diren kenkarien inguruan, izan etxe bizitza, izan seme alaben inguruan jasotzen diren kenkarien inguruan azterketa bat egin eta orain momentu honetan minimora iristen ez diren pertsona horiek errenta aitorpena egiten ez dutelako kenkari horiek jasotzen ez dituzten pertsonei laguntzen bali badiegu errenta aitorpena horiek egiten eta kenkari horiek jasotzen nik uste dut zaurgarritasun egoera hauek aldatu egingo direla eta orduan askoz ere gizarte berdin zaleago bat izango dugula ez berdintasuna asko dauzkagulako, hau aipatu dizut, zaintza da beste arlo bat, uste dut korapilo handia daukagula, etorkizunak gainera jartzen digula oso aurre zaurre ze urratxe eman behar ditugun, eta gertatzen zaigu eta guk berri, behin eta berriro errepikatzen dugu, ez da zaintza sistema publiko bat behar dugula, osasun gintzen dugun bezala, hezkuntzan dugun bezala, ez denek posible da zaintza merkantilizatzea eta gehiago daukanak aukera izatea, ba hemen edoan, bere beharrei, zaintza beharrei erantzutuko aukera izatea, baina Gipuzkoan azkena diputazioak emandako datuen arabera residentzia batean sartzeko 4 hilabete behar dira eta segun zegoeratan eta zeadinekin hori ez da onargarria. EH Bildu ez da abiadura hondiko trenaren aldekoa izan, baina proiektuaren zatirik handiena egina dago. Puntu honetara iritsita, Nafarroarekin lotura nondik nahi zenukete? Bira, nik hausnarketa bat egin nahi dut honetan hasi aurretik. Eta hausnarketa da, Alvaro Amanek esan zuen tren honek amaituta egon bertzula okerrezpanago 2010erako, eta bestela izango zala akabua. Eta 2024. Urtean gaude. Eta 2024. Urtean, oraindik ez dakigu tren hau nondik nora joango den, eta egin dugu milioiak kosta izan zaizkigun estazio bat ezkion eta geratu daiteke estazio fantasma bat bezala. Hori da nik egin nahi dudan hausnarketa. Nola egin ditugu gauzak? Ze gestio eginda tren honen inguruan momentu honetan honi buruz hitz egiten egoteko? Eta ez zaintzari buruz hitz egiten egoteko, estazio baten inguruan hitz egiten egoteko. Ni meri atentzio handia deitzen dit, Bilbotik Iruñara azkarrago joango dela trena, Iruñatik Donostira baino. Ezkion gaina kurba ez dakit nola egin behar dulako eta makinaren trakzioa aldatu egin behar delako. Orduan ez dakit ze estazio egin dugun ere. Eta hortik aurrera iruditzen zaidana da ereduak egin duela huts hasera-hasetik esan genuen bezala. Eta hortik aurrera esango dudana da ikusiko dugula Espainiako gobernuak. Por cierto, hau ere Espainiako gobernuak erabakiko du. Eta horregatik esaten dugu askotan gure etorkizunak geuk erabaki behar dugula. Baitrenean eta baita gainerako gauza guztietan bezala. Zergetan bi eren erabakitzen baititu Espainiak, ezta? Baina natorren trenera.
zer dan, ba beira, hemintxe bertan irratietan bertan entzun ditu da ditu ezberdinak pinonen inguruan hitz egiten eta esaten ze kalte batean eta ze kalte bestean, zenbat urte baterako, zenbat urte besterako. Nik uste dut daukaguna aprobetxatuz eta daukaguna hobetuz egin dezakegula jende gehiagori erantzuna emango dion tren bat eta behingoz bueno, ba desproposito honekin amaitu, baina iruditzen zait orokorki gestioaren ikuspuntutik izan dela izugarrizko akatsa. Ta orain geratzen gehala, bueno, ba ez dakit. Hor ez dakit nun askotan kritikatzen ditugu, ba omen daude aeroportu batzuk estazio fantasmekin. Dena den EH Bilduk babestu egin ditu diru proiektuak edo proiektu honetarako diruak zekartzaten aurrekontuak urte batean bai eta beste batean ere bai. Bai, Espainian esan dituzu ez da bai. Ba, askotan pakete batzutan ba onartzen direlako ba baita Espainiako erregearen etxeari ere ba eman behar zaizkion diruak. Beste gauza batzuk lehen etxita eta pentsatuz bai Euskal Herriko jendearentzat eta baita Espainiako hainbat jenderentzat ere politika sozial hobeak eta bizitza erraztuko zienak emateko aurrera urratsak ematen ari ginela onartu ditugu aurrekontu batzuk gauza batzuk ez gustatu garren. Hori mila aldiz esan dugu eta komplejuri gabe egin dugu, naiz eta askotan bueno ba gure buruan ere horrek sortu duen zeresana eta nolabaiteko ezinegona, ezta? Baina herritarren bizitza hobetzeko diren neurri guztietan egongo da Euskal Herria Bilduk demostratzen ari garen. Esan duzunetik ulertzen dut beraz Ezkioko aukera ez duzuela ontzat ematen. A ber, begira, nien nahi sartuko Ezkioko auke, zuegero horrek esan dezu oso ondo, HTA-ren jarrera gurea zein izan den. Ikusten duguna da, etorri egin beharko duela batetik azken txosten batek zer dioen, azkena ministerioaren txostenak, eta hortaxetik hartu ditut, lehen aipatu dizkizudan datuak, esaten dutena da, bueno, gauza absurdo batzuk hau da, Bilbotik Iruñara azkarrago egingo duzula bidea, Iruñatik Donostiara baino, ikusi egin beharko da ze soluzioa ematen diren, eta soluzioien arabera, zer ikusten dugun, ez da. Baina honek uste dudana da, alik eta gutxiena suntzituz, eta alik eta gutxiena gastatuz, egin genezakela, bueno, ba, asko, egungo errealitateari hobeto erantzungo dion, garraio bide bat, eta behingoz bukatu, ba, lotxagarria izan dan prozesu honekin guztiarekin. Maialen Iriarte, Gipuzkoako Batzar Nagusietan EH Bilduren bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira hartzeagatik. Zoi mila esker benetan. Bederatzia jo berri dira.